Ama lurra. Euskal elezaharrak. Elezaharrak dioenez, lurran iluntasuna nagusi zenean, gizakiak ama lurrarengana erreguka zuzendu ziren. Mehatxatzen zuten ispiritu eta numenen aurka borrokatzen laguntzeko. Ama lurrak erreguak entzunez, bere alaba sortu zuen, ilargia. Gizakiak bere argia eskertu zuten. Baina haren argia esan nahikoa, gaizkiaren aurka borrokatzeko. Orduan, gizakiak, ostera ere, ama lurrari eskatu zioten argi gehiago zukeen. Eta iluntasuna garaia zezakeen zerbait eman ziezaien. Ama lurrak orduan bere beste alaba sortu zuen, eguzkia. Eta era honetan eguna jaio zen. Harrezkero, egunez, ispiritu txar batek ere ez zituen gizakiak mehatxatu. Baina eguzkia lurraren magalean zegoen. Itsasgorrietan murgiltzen zenean, gaua jaiotzen zen. Gaizkiak gaua heltzean bere gordelekutik irten eta gizakiak mehatxatzen jarraitzen zuen. Orduan gizakiak ama lurrari gauan zehar gaizkiaren aurka borrokatzeko zerbait eman ziezaien eskatu zioten. Eta ama lurrak eguzki lorea sortu zuen. Gauan zehar bere bizilekuetik irten ez ezaten, eta gaizkiaren aurka babesteko. Bere etxeetako atarian gainean eguzki lorea jar zezaten adierazi zien. Harrezkeroztik, ama lurrak adierazitakoa jarraitu zuten gizakiek. Ez zuten gehiago jasan gaizkiaren mehatxurik.